Errekalehorreko miliarria. Mugarriak ezagunagoak dira gurean miliarriak baino. Mugako harriak, horiei buruz entzun dugu zerbait. Herri auzo eta baserrietan mugak ipintzeko modua zen mugarria. Gauez norbere lurren edapena handitzeko mugarrien garraioan maltzurki ibiltzen zirenen inguruko kondairarik ere ez da falta izan. Ez da mugakide ziren jabe ezberdinen arteko liskarrik ere. Baina miliarria? Zer da miliarria? Hori jakiteko lehenbizi, milia bat zer den jakin behar. Bat, bi, hiru, lau, hogei, laurogei, 100, 500, 700, 1000. Kontatu 1000 pauso eta 1000 erromatar bat izango duzu gutxi gora bera. Tira, pauso luze xamarrak beti ere. 1,48 metrokoak zehazki. Ene, metro eta erdi kasik pausoko. Hori ez da pauso bat, hori jauzi bat da. 1000 bat erromatarrentzat 1280 metro ziren prezeski. Baina ez pauso erraldoiak egiten zituztelako. Erromatarrentzat urrats bat, gure 2 urrats ziren. Oinkada ziklo oso gisa hartzen baitzuten. Alegia, oin batek egindako distantzia kontrako oinean bermatu ondoren. Ez esan erromatarrak gu baino logikoagoak ez zirenik. 1000 harria beraz badakizuela da, erromatarren galtzada batean 1000 erromatar bateko distantzia seinalatzen zuen harria zen. Haien 1000 pauso, gure 2000 urrats. Erromatarrak harro egoteko arrazoietako bat ziren haien galtzadak. Hain eraginkorrak ziren eraiki zituzten galtzadak, haiek izan baitziren erromanizazioaren giltzarria, bai eta bere gainbeheraren errudunetako bat ere. Onerako zein txarrerako, gudarosteek oso azkar egiten zuten aurrerantz galtzadan barrena. Eta ez gudarosteek bakarrik, posta mezulariek ere bai. Egunero 75 kilometro aurreratzen zituzten. Egin kontu 1500 urte beranduago posta zerbitzuak 55 kilometro aurreratzen zituela soil-soilik eguneko asko jota. Erromatar galtzadatan 10-15 kilometrotik behin mutatio bat egon oizen. Zaldiak edo idiak aldatzeko atseden lekuari deitzen zitzaion mutatio. Egun gasolindegi bat litzatekeena funtsean. Eta 3 mutatio igaro ondoren aldiz, mansio bat topatuko zuen bidaiariak. Osoko atseden lekua, otorduak hartzeko eta gaua pasatzeko aukera ematen zuena. Ganaduarentzako ukuilua, errementaria eta ibilgailuen mantentze lanez arduratzen zen gurdizain eta guzti. Ostatua, selserbisa, ohantzea, txapa pintura eta mekanikaria. Galtzada horietan, tarte oso erregularretan kokatzen zituzten miliarriak. Zutabe zilindriko altuak dira, lurrean ongi finkatuak. Etzen noski 1000 erromatar bakoitzeko miliarri bana ipintzen. Etzegoen hainbesteko aurrekonturik. Gaur egun, hurrengo leku garrantzitsura iritsi arteko distantzia adierazteko ezartzen diren bide seinaleen parekoak ziren. Importantea zen zutabe zilindriko hauek altuera koskor bat izatea. Miliarrietako oharrak irakurri behar dituztenak altueran baitoaz. Zaldiz edo gurdien gidari. Galtzada zati hori eraiki zuen enperadorearen izenaz gain, bidegurutzeen edo distantzien berri irakurriko duzue miliarrietan. Errekalehorreko miliarria hain zuzen, Gasteizko erdigunetik 2 kilometro eta erdi ingurura agertu zen. Gaur egungo Espainiako Gaztela-Leongo Astorga eta Frantziako Bordele lotzen zituen autopista ark, Beleiatik, Iruñetik eta Garazitik pasatuz. Asturika Burdigalam izena zuen galtzadak. Miliarria
3. mendekoa da. Postumo, Galietako enperadorearen izena baitu izkribatua, eta garai hartan jada baskoiek zaintzen zuten bidea. Krisi garaiak bizi zituen inperioak sasoi hartan. Krisiak gizartean eta aldaketa sakonak ekonomian. Gerra zibilak ere ez ziren falta. Ezegonkortasuna handia izan zen urte haietan. 25 enperadore ezberdin inguru izan ziren denbora gutxian. Boterea zatikatua zegoen, eta 2 urte besterik ez zuen enperadore bakoitzak irauten, bataz beste. Miliarrietan idatzitako izenek eta argibideek aldiz, postumo enperadorearenak bezala, hortxe darraite, ia 2000 urte beranduago. Entzun duzun hau, Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Errekale horreko miliarria Arabako Arkeologia Museoan ikus dezakezu. Atal honen gidoia Arkaitz Kanorena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.